Eusko Jaurlaritzaren aurrean pisoialetan protesta murrizketa sozialen kontra. Ostiral honetan, 2023rako aurrekontuak onartuko direnez, pobrezia salatzeko eta abiadura handiko trenaren aurka ekintzaile antimilitaristak soilik pisoial batzuekin jantzita konzentratuko dira. Horrela, usten gaituzte murrizketek lelopean. Pandemiaren ondorio sortutako krisi ekonomiko eta sanitarioaren testuinguruan, mobilizazio honek arlo desberdinetan egindako murrizketak ekiditeko aurrekontu partida eskazak salatuko ditu. Hala nola osasunean, etxebizitzan, prestazio sozialetan eta hezkuntzan. Deialdia egin duten erakundeek salatuko dute abiadura handiko trenaren AHT-ren obretan bideratutako aurrekontu partidak Euskal Autonomia Erkidegoan 126 milioi euro izan direla. Kopuru horri Euskal Industria Militarrei emandako diru laguntza publikoetan 100 milioi euro gehitu behar zaio.